Kaixo, gu Maialen Lur Uxua eta jon gara, eta antxo nahi dugu skate taller bat. Gu lehenengo bota egintu nidea zaparrada bat hemen, eta aukeratu genuen eta skate tallerra. Erabaki ondoren deitu genion Sarari dela skate tallerko profesional moduko bat, eta berarekin galditu ginen Antxoko Ibaiondoko frontoian, eta alokatu genituen skateak eta genuen kartel hori, eta jarri genituen hemen ikastola ingurutik. Eta etorri ziren 10 pertsona inguru eta egon zen hor giro ona musikarekin, eta bar. Kaixo, gu Aier, Telmo, Oier, Nikole, Sara eta Eider gara, eta San Pedron egin dugun proiektua kale garbiketa da, auzolana. Maiatzak 10 izango da, larunbat honetan, goizeko 11etan, eta kale garbiketa eta gero egongo da merendola txiki bat parte hartzaientzat. Hemen ikusten zuen QR-a da galdetegira apuntatzeko, kale garbiketara apuntatzeko. Ez balin bazareta apuntatu ere etorri zaitezkete. Kaixo, gu gara Malen, Beñat, Aroa eta Nora, eta dakagu igande honetan maiatzak 11 arratsaldeko 5:00 7:00 multiaventura postu bat San Pedron egongo diela jumar eta tirolina ezberdinak. Izango da arratsalde polita eta animatu. Eta izango da irekia, etorri daiteke mundu guztia. Guk egingo dugu, olimpiada batzuk Mepiko jaietan maiatzan, 23-24 egunetan, eta adintartea izango da 12-16 eta bidali da hor QR bat apuntatzeko, eta bakoitza apuntatzen da hortik eta jazta. Altzea jun bakarrik ematea taldeka, baino dago apuntatzeko jartzen dizu zenbat taldekide zehaztu. Izango dira prueba normal lokotxak eta horrelako gauzak.